Pozik gaudela azpimarratuko nuke hitzarmen hau sinatuta Euskaltzaindiarekin, izan ere guk hitzarmen asko sinatzen ditugu UEU bezala euskera eta unibertsitatea uztartzeko asmoa daukaten hainbat eta hainbat erakundeekin, baina Euskaltzaindia ez da edozein erakunde, Euskararen Errege Akademia izan da, guretzat egia esan ohore bat da. Eta edukiera etorrita, noski, bidean topo egiten dugu nola ez Euskaltzaindiak eta guk UEU, biak daukagu eragina Euskal Herri osoan eta noski bien kezka nagusia edo motivazio nagusia euskera da. UEUtik, Unibertsitate Euskararen arloan ikusten dugu azken aldian bereziki kezkarekin akademikoki euskerak daukan balio akademiko eskasa edo hutsaren hurrengoa. Orduan, guk ikusten dugu ikerketan eta produkzio zientifikoan kalitate agentzia ofizialek ematen diotela dagokien balioa ingelesez edo gazteleraz idatzitakoari, eta benetan mingarria, iraingarria eta agian ulertezina iruditzen zaigu ez ematea euskerari balio akademikorik batipat euskera ofiziala den eremuan, hain zuzen ere Euskal Autonomia Erkidegoan eta bertan kalitate agentzia propio bat edukita. Orduan, gai horrek bereziki kezkatzen gaitu oso erreza denez ulertzeko, horrek esi bat jartzen diolako euskerari, euskararen garapenari eta ikerlariak desanimatzen ditu euskeraz ikertzera eta produzitzera eta gu justo kontrakoa nahi dugu eragin animatu euskararen prestigiatzea unibertsitatean eta euskaraz egindako ikerketa eta produzio zientifikoa. Horregatik, guretzat pozgarria da gai hau espreski jasota egotea hitzarmenean eta Euskaltzaindiarekin batera saiatuko gera egoera hau hobetzen. Euskaltzaindiaren eta UEUren arteko lankidetza berresten dugu testu honen bitartez eta gaurko hitzarmenaren bitartez. Izan ere, gurean beti egonda euskara presente eta euskararen kultura eta euskararen jakituria bultzatzea. Horretarako, besteak beste, ikertzaile gazten beko deialdiak sustatuko ditugu. UEUren testu masa eskura izango du Euskaltzaindiak, euskararen erreferentzia korpusean txertatzeko eta hori erabili ahal izateko gero estandar edo euskara batuaren hiztegia, morfojoskera eta abar landu ahal izateko eta gizarteratu ahal izateko. Horretaz aparte, baita ere nola ez, inguma, Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea guztiz garrantzitsua besterik ez daukagulako euskararen ikuspegitik, horretan ari diren guztien lanak eta Euskaltzaindiarenak, nola ez, isla izan dezaten bertan.